Gauean aizaren norabide aldaketak lagunduta, Arangoiti Magaleko suteak aurrera egiten jarraitzea garazi zuten suhiltzaileek. Egunez, Leire mendikateko sute horren itzaltzelanei hegazkin eta helikopteroak gehitu zaizkie, eta batik bat sugarrak ikusten diren eremuetan bota dute ura. Eren egun gauean piztu zen sutea eta beroak eta haizeak zaildu egin zituzten itzaltzeko lanak. Arratsaldean berriz haizeak norabidea aldatu eta gaueko temperatura jaitsiera batera lagundu egin die horrek suhiltzaileei. Astearte gauean Leireko mendikateko sutea piztu baino ordu bete lehenago beste sute bat piztu zen Tafaiatik gertu, N132 errepidean asteazken goizean kontrolatzea lortu bazuten ere, arratsaldean berriro indartzea hartu. Tafaia eta Mirandarga arteko N164 errepidea gainditu eta Larraga herriaren lur eremuetan sartu zen. Halere, Nafarroako gobernuak jakinarazi du sute hori kontrolatzea lortu dutela. Berriz, beste sute bat piztu zen gainera Orbaibarren astearte goizaldean, Oieta eta Leotz artean atzo gauean piztuta jarraitzen zuen, baina haren bilakaerari buruzko informaziorik ez da gaurkotu. Oraingoz sute hori itzaltzeko lanetan bi helikoptero aritu ziren. Atzo gobernuak herritarrei eskatu die suteak sortzeko arrisku gorena dela, beroak eta landaredia idor egoteak erraztu egiten baitu sua piztean eta azkar zabaltzea. Arratsaldeon guztioi, egunotako temperatura altuek zaildu egin dituzte sutea kontrolatzeko lanak, gainera bero errea espero da ostegun honetarako, batez ere Euskal Herriko hegoaldean termometroak 40 graduraino igoko baitira. Horrela iragarri dute behintzat meteorologia agentziek eta hala Euskal Herriko agintariek muturreko temperatura altuengatik eta basoko suteen arriskuengatik 9 abisu eta alerta ezarri dituzten. Temperatura altuak aipatuta beste kontu bat eguraldi onarekin batera ugari egiten dira Afrikatik irten noi diren ontziak, sarri jendez gainezka, eta baldintza kaskarretan. Horrela ekainaren 6an abiatu zen Aitamari Balearretatik Mediterraneo itsasora, eta abiatu zenetik 3 erreskate lan egin dituzte. Jada 11 lehen egunean, 17 bigarrenean eta 40 hirugarrenean. Orain Lampedusa bidean da ontzia. Bart gauerdian egin du azkena eta 3 erreskatetan handiena abisua jaso eta ordu eta erdi behar izan zuten migratzaileak zeuden tokira iristeko. Adin txikikoak eta mugikortasun mugatua duten pertsona bat ziren tartean. Italiak oraindik ez du eman porturatzeko baimenik, baina edonola ere Lampedusa uharterako bidean da Aitamari migratzaileak utzi eta behar duten mediku harta bertan jaso dezaten. Aldiz gai zaldatuta, Seaskago guraso irakasle eta ikasleen kontra ondartu da Frantziako polizia. Bart Akademia ikuskaritzak Baionan duen egoitzaren okupazioa abiatu dute, azterketak euskaraz pasatzeko eskubidea aldarrikatzeko eta kolpeka eta negarrera egiteko gasa erabilita gelditu gura izan du poliziak egintza. Frantziako poliziak alde egin zuenean irekita utzitako leiho batetik ikuskaritzara sartzea lortu zuten Seaskako kideek. Bertan pasatu dute gaua eta Frantziako hezkuntza ministerioarekin mintzatzea lortu arte handik mugituko ez direla erakutsi dute. Frantziako Asamblearako bozken testuinguruan erantzun politiko baten behar dira. Bertan izan zen Eki Erremundegi kasetaria atzo eta halaxe jaso zituen Peio Jorajuria Seaskako lehendakariaren hitzak. Frantses polizia dugu parean eta frantses poliziaren argumentu nagusia Gaza izan da beti. Beraz hor, guk atea blokatzen ginoen, nahi izan dute libratu eta neurri guztiak hartu dituzte guk lasa dezagun. Beraz, ateadik irute, gu ez gira sartu, mainan eman egonek gira. Badinakien, estapenetik, zela posibilitatea ez barnean egotea, oialetxeak ere ditugu, eta oialetxeak montatuko ditugu orai, eta estatuko gira atea intzinean, ez dugu ate hori ez da berritzelikiko, eta gu hor egonek gira. Ipar Euskal Herritik mugitu gabe laugarren hautesbarrutean Euskal Herria baiko hautagai izan den Egoitz Urrutiko etxeak esan du Iñaki Etxaniz Nukeseko hautagaiaren alde bozkatuko duela bigarren itzulian. Euskal Herria baik berriz, astelehenean hartutako erabakia berretsi du agiri batean. UPS eta Esemble ez ditu einberan ezartzen, baina ez du boto kontsignarik emango. Hala ere, Iñaki Etxaniz laugarren hautesbarrutiko hautagaia desberdindu dute, ezkerreko abertzaleek atzo bildu ziren UPSeko kidearekin, haren eskariz eta izandako trukaketa ireki eta eraikitzailea azpimarratu dute. Esembleko hautagaien aldeko autua egin du berriz EAJko iparburu batzarrak agiri batean.
Atzo iristekoa zen erabakia, baina gaur jakinarazi dute zigor-auzitegiak Jon Paroten baldintzapeko askatasuna onartu du, baina fiskalak helegitea jarri dio epaiaren erabakiari. Prokuradoraren helegite hau ulertezina dela deitoratu du bake bideak eta are jasanezinagoa dela gehitu du. 71 urte dituen eta bizitza erdia presondegian pasa duen eta bere askatasunak inongo arriskurik ondorioztatzen ez duen presoarekiko jazarpen sentimendua bere ganatzen duelako. 32 urte daramatza espetxean Parotek, hala bake bideak Emmanuel Macron Frantziako lehendakariari dei egin dio gaia berehala bere gain har dezan politikoki Euskal Herriko hautetsi eta gizarte zibilak daramaten dinamika eraikitzailea lagun dezan eta prokuradoraren itxutasunaren aurrean eta estatu buruak eta bere gobernuak ez dutenez bake prozesua kontuan hartzen, uztailaren 23an Ipar Euskal Herri osoa blokeatuko duela iragarri du bake bideak. Sare Euskal Presoen eskubideen aldeko mugimenduak salatu du Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkaritzak trabak eta oztopoak jarri dizkiela larunbaterako Iruñan deitua duten mobilizazioa egiteko zehazki manifestazioaren aurretik egitekoak zituzten 4 zutabetatik 2 debekatu dizkiete 2 egun eskas falta direnean ekialdeko eta mendebaldeko zutabeak hain zuzen ere. Manifestazioaren hasierako lekua ere aldarazi egin diete hasieran 4 zutabetarako eta manifestaziorako jakinarazpenak egin zituzten eta manifestazioaren irtera lekua aldarazi zieten Antonio Utin ezin zela, argudiatuta mobilizazioari eutsiko diote alere intsumiso parketik abiatuko da manifestazioa eta aurretik aurreikusiak zituzten beste 2 zutabetan bilduko dira herritarrak. Dekatlondik abiatuko da bata, Kordobia poligonotik bestea biak arratsaldeko 5etan manifestazioa ordea seietan hasiko da. Euskal presoek oraindik ere jasaten dituzten salbuespen neurriak salatuko dituzte protestan eta joan den maiatzean manifestazioa iragartzerako azaldu zutenez, elkarbizitzaren eta bakearen alde bat egiten duten herritarrak bildu nahi dituzte martxan. Lerroburuekin bukatzeko berriz beste kontu batudako Euskal Unibertsitatea askotariko egitasmoen bitartez ospatzen ari da 50. urte hurrena UBU ezagutzen ez duten herritarrengana iristeko eta erakundeko bazkideak eta langileak omentzeko asmoaz websail bat ere sortu dute bekaduna deitura du humorezko fikzio sailak 4 atalez osatuta dago eta gau honetan 9:00 Hamaika telebistan izango duzue ikusgai Kepa Sarasola UBUko zuzendaria. Hainbat jarduera prestatu genituen 50. urte hurrena salata eta antzerki kontuan zerbait egin nahi genuen. Eta azkenean atera da ganberra da hau, baina ganberra da eraikitzailea ere, ez da bakarrik zera. Aktore bakar batekin, hori barreserkan ibiltzen da, barreserka taldean ibiltzen da Mikel Irazusta dago hor, importante, antzerkiari bidea ematea espresioa lantzeko, gure proiektua lantzeko antzerki bidez, txantxaren bidez, zehona. Eta hor beste 2 elementu aurkeztu topatu genituen bidean, Irudamatxo eta Bira produkzioak. Gauzak horrela aipatu dugu Lerroburuetan ere Frantziar polizia bortizki oldartu da azterketak euskaraz egite aldarrikatzen zutenen kontra izan ere hauteskunde legegileen itzulien artean eta ikasleek Basoako filosofia froga idaztariekin dioten egunean azterketak euskaraz egiteko eskubidearen alde akademia ikuskaritzaren buleoan mobilizatu dira 10 lagun bart berreskuratu ditzagun beraz jarraian irudiak. Reculez, on discute. L'exclamation est effective. Très bien. Où il est l'inspecteur d'académie? J'ai pour instruction d'utiliser la force. Eh bien, utilise-la. Tu veux qu'on amène nos enfants pour utiliser la force? Vous avez un ça, votre protection là. Vous n'avez pas utilisé la force. Lâche-moi.
Iruñeko Baluarte plazari izen aldatu zion Enrique Maia Navarrasumako Iruñeko alkateak urtarriaren 24an Espainiako 1978ko konstituzioa goresteko, baina izen berria jartzeko plaketan euskararen ordenantza ez duela bete ebatzi du Nafarroako administrazio auzitegiak eta udalak aldatu beharko dituela agindu du. Trikimailu bat erabili nahi izan zuen Maiak plazaren euskarazko izenik ez jartzeko plaketan konstituzioan izena agertzen da. Horren azpian 1978ko Espainiako konstituzioa adierazten du, elebitan konstituzioa hitza ez jartzeko konstituzioan izena propioa dela, argudiatu zuen Maiaren taldeak eta izen propioak ez direla itzuli behar. Epaitegiak ukatu egin du hori izen propioa dela eta gogora ekarri du Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak lehen ere txarretxi diola Iruñeko udalari euskarazko bertsioei ezarritako debekua hala Maiaren taldeak euskararen ordenantzaren 8. artikulua urratu duela adierazi du auzitegiak. Arau horrek agintzen dio udalari euskara eta gaztelania erabili behar dituela, herritarrei oro har zuzentzen zaienean eta zehazten du kartelak eta informazio plakek elebikoiak izan behar dutela. Dagoeneko 9 aldiz ebatzi du horren inguruan udalaren aurka. Urruti mugitu gabe Txantrako hegoaldea hazten ari da eta auzoan oraindik izenik ez duten kale berriak sortu dira. Iruñan emakume izena dutenak oso gutxi direla jakinda, oposizioko talde politikoek proposamen bat egin dute Txantrako kale berriak, frankismo garaian errepresailatuak izan ziren emakumeen izenekin izendatzea eskatu dute ikusi. Udalean proposamen bat aurkeztu zen Txantre auzoko kale berri hauen izenak modu ezberdin batean izendatzeko. Iruñean kaleetan emakumeen izenak agertzen ez direnez, hemengo hauetan jarri nahi ditugun izenak izan daitezke frankismoaren garaian zapalduta egon ziren emakumeak eta bai Iruñean bizi zirenak edo Iruñarekin harremana izan zutenak. Orduan Txantrean plataforma bat sortu dugu hau bermatzeko, eta uda pasata hasiko gara lanean, atxikimendu bat jasotzen, baita lan egiten auzoak emakume hauen historiak ezagutzeko, eta hola udalak ikusiko du auzoan zer nahi dugun. Eta Iruñeko udalaren traben gainetik bere gitaraua aurkeztu du berri San Ferminak plataformak Enrique Maiak festen erdigunetik kanporatu baditu ere, Alde Zaharrean emanaldi eta ekitaldiak eskainiko dituzte, gainera protesta gisa kalejira itxurako manifestazio bateratua deitu dute uztailaren 10erako. Aurtengo San Ferminetan aro berri bat loratuz leloa erabili nahi genuen, baina bidean aurkitu ditugun harriak direla eta leloa moldatu eta harri guztien gainetik, edo harrien artetik loratuz izango da. Jai herrikoi parte hartzaile eta parekideen aurrean, jaien privatizazioa da Navarrasumaren eredua, bi eredu kontrajarri dira, eta Navarrasumak uste dugu egin duela eta egingo duela alduen guztia, beste eredu hori, eredu herrikoia, guretzako San Ferminak hainbeste errotzen dituen elementu herrikoi hori desagerrarazteko. Oso argi utzi genuen ez genuela bazterrera joan nahi, eta gure apostua mantenduz, egitaraua hori txikitxoagoa eta apalagoa, baina jaiaren erdigunean mantenduko dugu. Navarrasumak migratzaileen kolektiboak ere festaren erdigunetik atera ditu Antoniutin ospatu izan dute beti beren jaia San Ferminen testuinguruan, orain baina hiriaren erdialdetik mugitu gura ditu udalak Trinitariosen ezarrita. Por las declaraciones sesgadas y discriminatorias de un grupo político y el mismo director del área en plena reunión donde exponen que se trata de recuperar el espacio de Antoniuti para los de siempre. Esas son palabras del director del área de cultura, Jorge Urdanos. Antoniuti no es un espacio idóneo para los colectivos de la diversidad. Esas son palabras del grupo político Navarra Suma el día 8 de junio que salió en prensa. Insistiremos en la lucha social por dignificar nuestra labor en el pleno de la sociedad pamplonesa y exigir el respeto a la labor de nuestros colectivos, así como el reconocimiento a su trabajo constante y continuado en el tejido social de esta ciudad, que contribuyen a favorecer la convivencia comunitaria.
Ostera Iruñatik Donostiara asfalto hiri eredua aldatzaren alde manifestazioa egingo dute Donostian ekainaren 18an salatu dute hiria ez dela bizilagunen beharren arabera aldatzen ari eta botere publikoek hiria herritarrentzat prestatzeari eta horren arabera jarduteari utzi diotela. Batuiren auzo elkarte eta herri mugimenduen artean bizilagunekin plataforma dago eta Asier Basurto kideak heldu dio gaiari gurean. Dira bat bestean atzetik ezagutzen ditugula erabakiak eta proiektu berriak herritarren gehiengoari kalte egiten diotenak eta gutxi batzuen interes ekonomikoei erantzuten diotenak. Hauek jasan ezina bihurtzen dute egoera, nazkatuta gaude herritarrak eta nazkatuta gaude eragile asko bat egiten ari geanak guzti honi batera aurre egiteko, pixkat elkarlanean uste dugulako erantzun behar zaiola eta pixkat hiriko indar desberdinak bilduta lan egin behar degula. Bestelako hiri eredu baten aldeko mugimendu bateratzaile batetaz ari gara. Eta ekonomia arlora iritsita makina erremintaren nazioarteko azokak 4. eguna du gaurkoa 2 urteko honetan adimen artifizialean jarri dute arreta enpresa askok eta horren inguruan sakontzeko Teknalia zentroko arduradunarekin izan daudan RBO lankidea begira. Urteren ostean, pandemiaren etenaldiaren ostean bueltan da makina erremitaren nazioarteko azoka mundu mailan erreferente dena eta Euskal Herriarentzat aberastasun iturri dena. Aurten 31. edizioa da eta protagonisten artean adimen artifiziala izan dute, horri buruz Teknalia zentroarekin aritu gara. Behar bada azkeneko urtetan Industria 4.0 esaten zitzaiona datuak hartu, ematen du ja datuak baditugula eta horiek nola erabili ikasten ari gehala. Ikasten ari gehala esatez, azkenean adimen hori ikasteko prozesua dela ere, eta hainbat lekutan ikusten da, bai, prozesuak nola hobetu, gauza batzu detektatzeko, problema batzu detektatzeko, aurre ikusteko sistema garatu, hainbat gauzaetan ikusten ari geha, gauza batzu simpleak, baina daturik gabe zintzianak egin, eta beste batzu, asko ez komplexuagoak, eta nolabait ahalbidetzen dizutenak aurre ikusten gauzak segertatuko dan zehazki ez, baina probabilidade handiakin segertatuko dan laguntzen dizutenak. Teknalia Euskal Herriko ikerketa aplikatuko eta garapen teknologikoko zentro handiena da. Zein makina zerbitzu eta berritasun eraman ditu aurtengo 2 urtekora? Nolabait saiatu geha ekartzen enpresetan edo tailerretan dauden bitarteko ohikoak, batzutan ez horren ohikoak, baina robotak, kabezalak, soldaurako gauzak, lijadorak, olako zeak, nolabait etorkizunean gaur egun existitzen dian bitarteko horiek erabilita nola kombinatu daiteken, eta softwareari esker, o aplikazio ezberdinei esker, nola lortu bitarteko horiei errendimendu gehiago ateratzea da fleksibilitatea gehiago eman eta gauza askoz gehiagotarako erabiltzea. Pandemia osteko krisia eta beste hainbat faktore aintzat izanik, zein egoeratan aurkitzen da makina erremintaren sektorea osasuntsu aldago? Gorabehera batzu egoten dira beti, baina azken aldi honetan ematen du gaina makina saltzaileak ere azken aldi honetan egoera honean daudela. Gauzak oso komplikatua gertatzen dalako eta danak ematen du problema diala, baina buelta ematen dizkiote eta ematen du negozioa badukatela eta Euskal o Espainiako makina herramientan sektorea potentea jarraitzen duela izaten. Lan arloko gaietan berriz lan hitzarmenaren negoziazioan Gasteizko Mercedes-Benz lantegiko langile batzordea zatituta badago ere, sindikatuek urrats bat aurrera egin dute lan gatazkan eta langilei lanuztera deitu diete zuzendaritzaren xantaia erantzuteko estiranago. Mercedeseko sindikatuek lanuzteak, mobilizazioak eta grebak planteatu dituzte, izan ere lantegi Gasteiztarreko zuzendari Emilio Titosek akordioa sinatu du Euskal Autonomia Erkidegoko eta Arabako erakundeekin horien babesa bermatu eta sindikatuak hitzarmena sinatzera bultzatzeko.
Sindikatuek bestalde pultsua gogortzea erabaki dute eta hitzarmenaren negoziazioaren bilakaera, erakundeen aldetik jasandako presioa eta zuzendaritzak planteatzen dituen baldintzak gogor kritikatu dituzte. Konbenioaren negoziazioa azken aste hauetan abiadura hartu dela esan aldugu. Orain dela 2 aste iragarri zuen 1.200 milioi euroko inbertsioak egingo zirela eta beti bezala hori zantaia bat da negoziazio garaian beti egin izan duelako. Negoziazioen harira, langileon bizi baldintzak okerrera doaz, oso argi daukagu egin duen azkenengo eskaintza eskasa dela, hori ez dugula sinatuko eta espero dugu inor ez sinatzea. Dena dela, enpresa batzordeko sindikatuen artean ez dago oraingoz adostasunik mobilizazioak zehazteko orduan. Alde batetik, ELA, LAB eta ESK sindikatuek lanuzteak eta grebak planteatu dituzte ekainaren 27tik uztailaren 1erako astean astelehenetik ostiralera. Bestetik, Komisiones Obrerasek eta UGTek 24 orduko bi greba deialdi iragarri dituzte datozen 2 asteazkenetan hilaren 22an eta 29an negoziazioan aurrerapausorik ez bada. Eta grebez Bizkaiko metalean lanuztei eutsiko diete sindikatuek, patronalak eta sindikatuak proposamenak trukatu dituzte asteazkenan lan harremanen kontseiluan, baina batzuek eta besteek ondorioztatu dute gaur-gaurkoz oso urriak direla akordiorako aukerak ekainaren 23 eta 30erako eta uztailaren 1erako ditu dute lanuzteetara. Sindikatuek aurrez aurreko bilera bat eskatu zioten patronalari, baina salatu dutenez, sektoreko enpresen elkarteko ordezkaririk ez da bertaratu eta igorritako dokumentuetan ez du ezer berririk planteatu hori ekala greba egunei eusten dietela azpimarratu duten eta mobilizazioak buru belarri prestatzen hasi direla ohartarazi. Soldataren eguneratzean dago puntu beroenetako bat patronalak 2,75ko soldata igoera proposatu du 2022ko, 2,5koa 2023ko eta 2,2koa 2024ko eskaintza horrek sutu egin ditu sindikatuak benetako KPItik oso urrun dagoelako, haien eskakizuna KPIa gehi 1% igotzea. Baita duela 3 urte lan ituna 10 greba egunen ostean adostu zuten bi aldeek eta iaz arte egon zen indarrean. Bizkaian 59.700 eta 12 langile daude metalgintzaren lan itunaren eraginaren menpe. Bestaetik ekonomiarekin lotutakoekin bukatzeko Espainiako Kongresuak lanaren nazioarteko erakundearen 189 lan hitzarmena berretsi zuen pasaren astean, horrela Euskal Herriko etxeko langileek langabezia saria jaso ahal izango dute aurrerantzean. Espainiako Kongresuak eskubide hori aitortu die eta hasia da lan legedi berria diseinatzen, ordea Confebaskek uko egin dio haien lan hitzarmena negoziatzeari. Artean ikusteek da zer gertatuko den kontaturik gabe lanean daudenekin. Ino Aduriz Eldiario.eseko kazetariak heldu dio gurean gaiari. Uste pakete honek gobernuak langileen alde duen aurrera pausoen barne sartu ditzazkegola. Egia da oraindik neurriak mai gainean dauzkatela, negoziatzen ari direla, batez ere hemendik aurrera giro inflazionista honetan eta hemendik aurrera gerta daitekeen krisiaren ondorioak saihesteko neurri horiek negoziatzen ari direla, baina beste aurrera pauso bada eta egia da paperak ez dituzten langileak ez direla barne sartzen, baina badakigu gobernuaren barruan baita ere hau kontutan hartzen saiatzen ari direla eta badirudiela inmigrazio legearen inguruan eta aldaketak egongo direla. Eta horrela kultura arlora salto etxeko kontu iso gaur gauez izango duzuen musika zuzenean saioko programa berria ikusteko aukera oraingoan Koldo Otamendi aurkezlea J. Martina taldeko lagunekin izan da Larrabetzun ikusi jarraian saioaren aurrerapena. Jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua. Jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina zein da nire lekua, norena da mundua. Eskua ingatzen dut pistola, plaza edo nire
Eta osteguneko kontuak horrela iritsita albistegiaren bukaera gaurkoan Benizek Ruper Ordorikarekin batera ondu duen mamuak eta izozkiak abestearekin agurtuko zaituztegu ala gustatuko zaizuelakoan, besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.esatarian ondizan eta bihar arte. Oroitzen zer ziren aurgineneko udak izozki urdina artean argiak eskuan